Ezkuntza, politika eta kultura sailburu handerea, Gipuzkoako aldu nagusia, Euskaltza indiako Euskaltza inburu jauna, Nafarroako erritarekiko eta erakundeekiko harremanetarako konseilaria, Gipuzkoako izkuntza ez, berdintasunerako, eskerik asko, e, zuzendaria, Nafarroako Euskara Bideko zuzendaria, Baionako Udal Kultura eta Zenidetze Zinegotzia, Euskal Herriko Universitateko Euskararen Arloko Errektore Ordea, Joamari Torrealda joana, Zenideok, Lagunok, euskaltzain eta Eusko Ikasuntzako Bazkideok, Eguer Dion Denoi, Eskerrak, ongi etorriak, ekitaldi hau denun artean partekatzeko ahalmenakatik. E, ritmo bizkate mateko, e, ondoren Andres Urrutia jaunari, eskatuko diot, atriletik, laudatioa azaltzeko. Egia esan behar baldin bada, egun esan eta berela agurtuin beharko nituzketa hala egingo dituta, hain zuzen ere, hemen dauden agintariak, hor zaudeten agintariak, hor zaudeten etxekoak, hor zaudeten guzti guztiok. Besteak beste, segurun aholako nire moduan, ba, gaur retorri ez bakarrik sari emate honetara, ezpada gure betiko adizkidea, gure joamari torraldai hau, agurtzera, bezarka da bat ematera eta esatea aurrera goazela. Hemen egin dugunak, egiten ditugunak, egingo ditugunen zain daudela. Joamari torraldai, Euskaltzain osoaren inguruan batzen gaitu gaur Eusko ikaskuntzak. Izan ere, Manuel Ekuna sari emateko ekitaldi honetara <coughs> urreratu sareten guztiok, aldez edo moldez, jakin badakizue, bera dela aurten sari hori, aurten 2000 eta maus garren urteko sari hori eskuratu duena. Oikoa izaten da, alakoetan laudazio bat egitea, sari duna goraipatzeko eta arenaldeko laudorioak egiteko argi esan dezadan, Juan Mari Torraldaik horretarako merituak badituela. Saritua izateko eta zer izanik ez laudatu ere izateko. Kontua alabaina osterantzekoa izan daiteke. Besteak beste, haren eginak eta ekinak biografia soil batean baino goraoko mailan jartzeko modukoa baitira. Badira Torraldairen biografian, Nabarmentzeko arloak, eta azpimarratzekoak ere bai. Hain zuzen, bere hilbilbide osoa labur biltzen dutenak, bere zereginetan, neke eta etengabe ustartu bai ditu berak, osagarri ezinbesteko. Sarri-sarri bereiz eta banandurik agertzen zeizkigunak. Itz batez esateko, jakintza, jakin naia, Ikastea izan ditu gogoko txiki txikitatik eta berak aitortu bezalaxe eta horrekin bete, batera ekintzetarako asmoa eta erabakimena. Jakintzatik zetorkiona, jakitzaren bidez eskuratu duena, gizarteari itzuli nahian jardun bai ditu eta jardun baitu eta egun ere ala diardu Juan Mari Torraldaik. Horra bada jakintzatik ekintzetara haren bizitzaren aria. Eta ari horren barruan bilbatu dituen gertaerak eta egoerak. Bizkaiko foruko urberoa gauzoan jaio zen mila beratzireun berrok eta bigarren urtean. Eta gazterik bereganatu zituen familian bertan, gernika inguruko triskantzak eta birrintzeak. Esku eskura izan zituen orduko gertaeren ondakinak, eta gerra zibil anker eta zitalaren ondorioak. Ikasteko bokazioak bultzatuta eta garai arteko askoren antzera, arantzatzuko seminariorako bidea mila bederatzireun eta berroketa malogarren urtean hartu zuen. Inguruan zituen foruko frantzizko tarren eredua jarraitu nahian. Humanitateak izeneko ikasketak egin zituen bost urte arantzatzun eta forun, eta gero, filosofia, eta azkenean teologia ere. Arantzatzuko esperientzia hala ere erabakigarri gertatu da bere bizitzan. Bertan ikusi baitzituen punta puntako artista intelektual eta gizarte eragile asko. Orduko urtea jetan oigarren mendeko irurogegarren amarkadan hain justu ere. Arantzatzu izan baitzen Euskal Gintza eta Euskal Kulturaren berrikuntzaren lekuko eta protagonista. Bertan ere, Euskal Tzendiaren batzar esan guratzuak, batik bat mila beratzireun irurogeta sortzigarren urtekoa, Euskara batuaren nondik norakoak finkatu zituena. Arik aurrera eta eten gabe jakin aldizkariaren ardura bere hartu, eta berori zuzendu zuen, goiko debeku politikoa etorri arte, Euskara batua bultzatzeko eta kultura izeberriak edatzeko Euskal Herrian zehar. Horraino beraz, Juan Mari Torraldairen lehen aldia. debeku politikoaren ondoren, Universitatearen giroak erakarri zuen, eta Oksitaniako tolosan lizentziatu zen, frantzesizkuntza sakon ikastearekin batera. Gero, Parisea, soziologia ikastak, ikasteketak egitea eta orduko maizuen irakaskuntzak eta irakaspenak hartzera. Han, ikusi eta ikasi zuen torraldaik askatasunaren aria nondik zetorren. Han, ikusi eta ikasi baitzuen Euskal Herriko egualdean zentzura pean zegoena. Parisen, bertan, libre eta Azke zebilela. Soziologiako ikasketa, ikasketa ietatik etorri zan gerora Euskal Idazleak gaur liburua, mila beratzireun eta eta amazazpigarren urtean. Eta horren ostean, mila beratzireun, iaia hogei urte geroago, mila beratzireun laro eta amazazpigarren urtean, Euskal Kultura gaur liburu ere. Parixen, elkar taldearen kide egintzen, eta ala jarraitu du, elkar fundazioaren patronatu kidea eta gehiago egunere badela. Parisetik etorri eta mila, bost, mila eta garren urtean, jakin taldean sartu zen. Laster egokitu zitzaian, egokitu zitzaion parkatu bizkaiko, anaitasun aldizkaria zuzentzea, deustuko soziologia fakultatean eskolak ematen zituela. Bi urteren ondoren berrirore iakinera, eta orduan erabaki edo delibero sendo hartu zuen, Joseba Intxausti Jose Azurmendi, Paulo Gerrebaltzategi, Manolo Pagola, Jose Antonia Duritz, Pelio Uizi eta beste batzuekin, jakin aldizkaria Euskarazko aldizkari kultural eta modernoa egiteko aldizkariari lagunduz, liburu zail berrien bidez. Kasetaritza urteak etorri zitzaizkion gero garrenean, eta laster eskuratu zuen gai horren lizentzia Euskal Herriko Unibertsitatean soziologia arloan doktorego tesia ere egin zuela eta argitaratu, ETB eta Euskara. Joan den mendeko larogita eta amargarren amarkadan familia osatu, tesia defendatu, jakin bere gainaren kudeak eta hartu, eta Euskaldunon egunkaria kasetaritza proiektuan murgildu egin zen. Urte oparoak eta aldiberean gatazkatzuak ere. 2002an itxi zutelako euskaldun egunkaria eta bidegabeko atxiloketa eta osibidetan ibiri behar izan baitu orain arte, arlauza gogor horretatik ezin libraturik. Artean, jakin aldizkaria birmoldatzeko eta lekukotza <coughs> parkatu belaunaldi berri emateko aukera eta kemena ere izan ditu bertako fundazioaren buru izanik. Euskaltzen 2006-garren urtean hartu genuen Euskal oso, eta sarrera itzaldian 2008-an egintzuen bere herrian, eta azkue biblioteka eta artxiboaren ardura akademikoa hartu zuen. Berari, sor diogu gainera, azkue artxibo eta bibliotekaren aldetik, Jos Antoniaren Amartija zenaren lorratzai jarraituz, ba, eraberritze prozesu horretan murgildu ahal izatea gure akademiaren ikuspegitik. Esan gabe doa horrek bidea ematen didala orain arte izilean utzi dudan Joamari Torraldairen bestelako keska eta grina. Euskal Tzendiaren sarrera itzaldean garatu zuena. Euskal bibliografia dugu hori. Urtero-urtero bildu baititu gure plazererako, gozamenerako eta jakintzaako Euskarazko liburuak zailkatu eta ondorio zehatzak atera Euskal Bibliografia, Euskal Biblioteka nazional oso baten esperantzan. Horra bada, besteak beste, berak argitaraturiko hori garren mendeko Euskal Liburuen katalogoa. Liburuak nola nahi ere obietu utzak izan daitezke askoren iritsiz, harima gabekoak. Joan Mariren berriz, Euskal Liburuak ez dira alakoak, ez bada kultura oso baten izla. Hainbatez, Joan Mari Torrelaik, kezka bizia erakutsi du betidanik, ikertzeko eta astertzeko, Euskal Liburuen inguruan izan diren, liburu politika eta zergeitik ez, politika, izkuntza politika, bereziki zensuraren bidez eta alakoak harakatu ditu bere doktore gotezian, la zenzura gubernatiba i el libro basko. Artara eta inbates, joanmarri torralaikukituriko arloak gisa eta gizarte zidentzitatik begiratuta ugariak dira, eta jakintza oso baten adierazleak. Kasetaritza, soziologia, akademia, euskararen geroa, horietan guztietan, nondik nahi begiratuta ere, beti bilatu du bere saupideak, herriaren zerbitzu eta onurarako izatea. Euskaldun horri, herri euskaldun horri, kultura azpiegitura egokiak, eta horrentzat, asmatuz, eta gauzatuz. Anaitasuna, jakin, Euskaldunon egunkaria, Euskal Liburuen katalogoa, Euskal Eusko Ikaskuntza, ez dira besteik, kate luze baten kate begiak baino. Kate gintza horretan, herriaren garapena eta askatasuna izan ditu helburu eta xede. Herri Euskaldunak, egungo gizartean behar dituen kultura tresnak sortuz, zabalduz, atonduz, antolatuz, guri euskal gizarteari eskainiz. Horregaitik gaur zaritua da, joan Mari realdai gure adiskidea. Guretzat eta herriaren zat eredu garria. Uztartzen jakin izan duelako, jakintza eta ekintza. Garai, o garai zail, zein gozoetan bizitzak ongaitzak ekartzen ditu. Alakoak ere izan ditu joan maritorral eta azken urteetako pairamen latzak, horren ondorioak ere sendatu gabe daudela, gaur aldiz postasunerako bidea egiten ditugu gu guztion artean, Manuel Lekuona Azaria, Joan Maria Dizkidea jasotzen duzula. Buka desada nirea, zuri eskerrak emanez, Euskara eta Euskal kulturarako eta Euskal kulturaren mesederako egin, egiten eta egingo duzun guztiagaitik. Zure etxeko eta familiakoi, zurekin bat egindutelako une garratz eta alaietan. Eta ona aurreratu zareten guztioi, guztion artean egiten baitiogu menaldi gaur Joamari Torraldeiri. Ezkerrak nola ez, Eusko Ikaskuntzari eta Manuel Lekona Sariaren epaimaikoi Eta horretara, prozesu horretan parte hartu duten herritar guztioi, Juan Marrik Torraldai, sari du negitearen. Seguru nago, guztiz, haren hildo beretik eta zure hildo beretik, beste batzuk ere torriko direla. Eta horreze etxik, duela eun, arte, eun urte, Eusko Ikaskuntza eta Euskal Tzendia sortu zutenen gogo beretik, esan desadan, esan dezagun. Asmos eta jakitez, Joamari, ekin eta jarrai. Mila esker. Eusko ikaskuntza, sari hau e, mila bederatzire honda, laro eta iru urtean e, sortu zuen. Haren xedea, ibilbide luze eta emankorreko euskal personaiei merezitako onarpena egitea zen. Horrela, urtero, opera omnia edo obra oso baten garrantzia publikoki goraipatzen saiatzen gara sari honekin. Sorkuntza, ikerketa, kultur jarduera edo jarduera zientifikoen alorretan. Iaz bezala, bozka ireki bidez e, Euskal Komunitate Globalaren iritzia jaso dugu. Gaur emango dugun saria nori eman erabakitzeko. Artara, Eusko ikasuntzako zenbait bazkidek hainbat hautagai aurkeztu zituzten. Bozkaren emaitza epaimai instituzional batek berretsi du zuen ondoren. Euskal Herriaren adiskideen elkartea, Euskaltza India, Arantzadi Zientzia Elkartea, Labairu Institutua, Barandiaran Fundazioa eta Bianako Printzea Erakundearen ordezkariak izan dira. Eusko ikasuntzaz gain, ura osatu zutenak. Bozkaren emaitza kontuan hartuta, Joamari Torrealdai nabea 2008ko Manuel Lekuara saridun izendatu zuten. Ondorioz, bere izena gure herriaren zat erreferentzia izan diren oeta amabi personak osatutako palmares bikain horren parte izango da. Saria jasoko duen seigarren bizkaitarra dugu aurretik Andrés de Mañarikua, Adrián Zelaia Ibarra, azken agurra pasaden urrian eman geniona, Jose Miguel de Azaola, Elias Amezaga, eta Jose Antonio Arara Martisa, izan ziren. Azkena, Joan eh, aspaldiko lagu, Joan Mariren aspaldiko laguna izanik, jakineko kolaboratzaile eta aurretik Euskal Zaindiako Bibliotekari Akademikoa izan zenez, ekitaldi honetan bereziki presente egongo da Jose Antonio Arana Martixaren memoria. Manuel Lekuona Berari lehen edizioan eman zitzaionetik, sariak alor ofizialetatik kanpo egitura instituzionalen babesetik at egindako ibilbideekiko begirune bezala izan du. Euskal ikaskuntzak bere gain hartzen du gizon, eta emakumeen belaunaldi oso batekin zorra daukala gizarteak. Izan ere, artikulazio politikorik gabeko herri baten ikerketa eunik eta ia erakundeak alderkorik gabe zokoratutako hizkuntza batekin eta kontrako testunguru batean gure nortasunaren zaintza eta gure gizartearen kultur garapena sarritan beren bizitzako misio baten zerbitzura jarri duten personak. Batzuetan, batek bere buruari galdetzen dio, zer zatekeen gure herriaz erresistente hauek izan ez genitu. Oroitzapen honetarako prestatu duen liburu auto autobiografikoan, joamarik hause idatzi du. Izan zirelako omen gara. Alase esan oida, baina kulturaren alorrean hala izan dadin, iragan hori ezagutarazi eta transmititu egin behar da. Iragan urbila ezagutzera ematea izan da nire lan hildo garrantzitsu bat. Eraba bat zintzoa eta ezinbestekoa den saiakera horretan, Eusko ikaskuntzak nahi du, nahi duen ekarpena, berak dioen bezala, katea apurtu ez dadin, Joamai, Joamari Joan ibilbide personala patu koletibuekin kateatzea da. Bere biografian, gazte gaztetatik, ezagutzeko errealitatearen geruza grisaren azpian begiratzeko grina sentitu zuen, baserriko bazte, gazte baten esperientzia aurkituko dugu. Beste askok, eta askok bezala, apaiz gaitegian, hau da, en unibertsitatean sartuta bideratu zuena. Arantzazu, arantzazun euskararentzat eta euskal kulturarentzat garai berriak ireki zituen mugimenduaren parte eraginkor izan zen. Mila bederatzireun eta irureta lautaz geroztik, han egin zuen lan jakin aldizkaria argitaratzea posible egiteko. Lortu ondoren, haren burua hartuzuen, hartu zuen orain arte ia eteni gabeko kolaborazioa aziz, gaur egun horretan jardu. Jakin fundazioko presidente gisa, esprit homologo frantzesaren inspirazioarekin, Emanuel Munier personalismo humanistaren bozera maile, jakin, hainbat bide intelektualen bide gurutzea hondi bilakatu zen, kalitatezko aldizkaria Euskal Herrian eta mundu garaikidean politikaren, gizartearen eta kulturaren garapena desfri, destifratzera bideratua. Eta hori dena Euskaraz. Manuel Lekuona 2008ko sariaren bizipen bitartez, hogei garren mendeko liberazio borrokan, utopia eta distopien garaietan muldilduko gara. Iruregarren amarkadako Paris, sovietar batasunak ez aurrera eta ez atzera egiten zuen fasean. Sandinismoa garailearen garaiak Nikaragoan, edo El Salvadorren. Non, jesuita batzuk, justiziaren kompromisoari irmo eutxi zioten, misio evangeliko bisa bizitzaren ordain, bizitzarekin ordantzearen Jose Maria, Joa Maria, testigo dela historia, Su memoria y su piel llevan las huellas de un tiempo de esperanza y de dolor. Víctima durante los años de la dictadura, cuya represión cultural tan profundamente ha estudiado, y víctima durante esta etapa denominada democrática, en la que se han conculcado derechos fundamentales. Y la violencia con mayúsculas, las violencias con mayúsculas, diría yo, ha dado coartada. A un sinfín de violencias no menos mayúsculas para quienes las padecieron y para nuestra sociedad en su conjunto. Hay que decirlo claramente para que no se rompa la cadena. Yo Torrealdai, sociólogo, comunica editore idazle, euskaltzale, humanista, garay bateco, cronica guille, en memoria. eta gizartearen eta mugimendu baten ideien aztertzaile. Eta errepikatuko dut, hori dena Euskaraz, gure barbaro atzeratu trakez hizkuntza hori dotore erabiliaz. Zure per, meritu personalak haundia dira, eta horregatik egiten ari gatzaizkizu gaurko omenaldia. Zuk hain barnean eta hain lotuta daramazun toki honetan. Baina amaitzeko, utzi dazu, aratago joaten. Esperu dut, fintasun faltatzat ezartzea jarraian esango dizudana. Zu ez zara zeurea bakarrik. Jadanik ez, hain da handia zure ibilbidearekin, bizitzarekin eta obrarekin dugun lotura, horren besteraino sentitzen gara zure katearen barruan, Ezen gurea den zerbait zarela sentitzen bai dugu, guztiona den zerbait intimoa. Heldutasunean goete handiak hause zion bere buruaz. Nire obra izaki kolektibo, kolektibo baten obra da. Goeteren izena daramana. Beraz, utzi izaiz guzu horixe bera zuri aplikatzen eta esaten. Joan Mari, adiskide zure obra Euskal izaki kolektibo baten obra dela eta torrealdairen izena daramala. Zorionak, jaumari eta besarka da handi bat Eusko Ikaskuntzako bazkidetako bakoitzaren izenean. 2005-teko Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lecuona Saria. 2005-teko irailaren hogetabian Eusko Ikaskuntzaren Donostiako egoitzan, Eusko ikaskuntzaren Manuel Ekuona Sariaren epaimai instituzionala bildu da. Iñaki Dorron Eusko ikaskuntzaren izenean. Fermin Leizaola, Arantzadi Zientzialkartearen izenean. Erramu Nosa, Euskal izenean. Jose Mari Bele de Mendizabal, Jose Miguel de Barandiaran fundazioaren izenean. Igon Etxebarria, Labairu fundazioaren izenean. Jorge Askasibar, Euskal Herriaren adizkiden elkartearen izenean. Eta Dori López Jurio, Bianako Printzea erakundearen izenean. Sariaren oinarria kontuan hartuta, emaika, epaimaiko kide guztiek, edizio honetara aurkeztu diren hautagaia baloratu eta beren kurrikulunen maila gorena hau batez nabarmendu ondoren, Joan Mari Torrealdainabea, inabea, jaunari, 2008ko Manuel Lekuona saria ematea erabaki du. Sariaren epaimaiak hautagaiaren ibilbide profesionala goratu du. Urte hauetan zehar Euskal Hizkuntzaren eta Kulturaren alde egin duen lanagaitik amaika proiektutan parte hartu baitu. Alaber, bere kultureko izpena nabarmendu du, du baina batez ere euskararen eta euskal kulturaren alde izan duen konpromiso personala azpimarratu du. Egungo gizartearentzako eredugarria eta erreferentea dela gailenduz. Era horretan, Joan Mari Torrealdairen kurrikulunak sariaren filosofiarekin bat egiten duela nabarmendu du. Manuel Ekuonaren keska esen bakarrik izan euskara eta euskal kultura ikertzea, baizik eta bizi araztea, hau da, gizartean merezi duten lekua ematea. Hildo berean, mundu akademikotik atz, gizarteari egin Gizarteari egin dion ekarpen handia goratu du. <laughs> ongi etorria ematetik hasiko naiz. En naiz protokoloan aditua eta beraz eh, aipamenak egiten dituanen hitz -iz -iz ez hartu, ezta. ongi etorria e, ona bildu zareten euskaltzaleok lagun gisa edo euskalkintzako ordezkari gisa etorritakoak euskaltzen dietik hasita edota herri erakundeetako ordezkari moduan etorri zaretenok. Eusko Jaurlaritzatik Nafarroko gobernutik, eskoleak ebiltzarretik eta Gipuzkoako bazaren nagusietatik, Gipuzkoako foru aldunditik, usurbilgo eta andoa ingo udaletxetatik. Eta beren beregi agurtu nahi ditut esko ikaskuntzako arduradun eta kideak. Mila behar zion da irurroketa amabostean, usurbilen, gai hartzaileak gai hau jarri zion Salvador Bertsolariari ni naiz, bere burua definiz ezan. eta hau esan zuen, ez naiz izar bat ez da ere iguzkia. Ba ala eseni, ez naiz izarra are gutxiago iguzkia. Eta ala ere, ona hemen zuen aurrean ohoratua saritua. Esaldi edo irudi ezagun bat baliatuko dut nire barrua zatzeko ipotxe bat naiz erraldoien bizkar gainean igoa. Amabigarren mendeko esaldia da, xartreko Bernardorena, Bernardus Carnotensis, geroztik askotan errepikatu izan da, metatzen den jakintza edo zientziaren aurrera mendua azaltze aldera. Newton eberak zioen erraldoi oiei esker ikusi zuela berak gehiago eta luzeago. Ez da nire kasua. Nik ez dut bestea baino luzeago edo hobeto ez ikusi eta ez ikusten orain. Erraldoi esker ni ikusten euzue hobeto zuek. Beste esan, erraldoi askori zor dio ez izar eta ez eguzki den honek zuen aurrean orain egotea eta hor esango nuke nire obra zerbe baldin bada obra kolektibo dela, hortan erabat bat natur. Abagune ederra dut hortaz eskerrak emateko, eskerrak ematea ez da sentimentu noblea zoilki, justizia baizik nori berea, hori da zuzenbidea, hori da gizalegea. Nire bizitzeko erraldoiak, ni hemen goian mantentzen eutenak, asko dira. Asko familia, forukoa eta usurbilkoa. Arantzazu, jakin, elkar, egunkaria, eskoal zaindia eta beste. Ahaztu gabe, lagun eta lankideak ugari. Hildako zenbait izendatuki aipa ditzaket, Manez Errozainzi, Carlos Santa Maria, Ricardo Arregui, Martín Ugalde, Joseba Haka, Josemizu Malabe, eta bizien artean hemen zaudete asko eta asko, erraldoi asko. Ezin guztiok aipatu, eskerrak guztioi hori bai den denoi. Onartuko diazute hala ere, nire jakinkide historikoak aipatu eta aupatzea atzekalde hortan daude, izen eta guzti hoiek. Joseba, intxausti, Jose, azurmendi, Paulo, agerrebatzategi, Manolo Pagola, gainerako jakineko lankide eta parteide guztien partez edo ordez. Eskerronez, zuokin eta nire erraldoi guztiokin banatzen dut sari hau. Martin Nugalde parkean, kulturparkean gaude, nire kulturkompromiso askoren bilgunea. 2002ko ekainean, inaugurazio itzaldi egiteko horia izan nuen, Hementxe bertan, sortzaile ziren Lizarra Enprimategia, Euskaldun Unkaria eta Elkar Fundazioaren izenean. Elkar lanaren balio simbolikoa eta praktikoa du kultur parke honek nietzat. Euskal Gintzaren baitan sortua, Euskal Gintzaren zerbitzurako. Dirutan neurtzen den irabazi asmorik gabe. Zerbitzua ematea besterik. Kultur industriaren guneetako bat da Martin Lugalde eta Euskal Gintzako eta Euskal Kultur Munduko eragile ugarik du bereko kalekua berton. Guztira hoeta sortzi enpresa edo elkarte, eta guztien artean lare hundik gora langile enplegatzen dituzte, horietatik erdiak parkean bertan lan egiten dutenak. Martin Lugalde lagunaren izena darama ez zina proposago. eta Manuel Lekuna zaria jasotzea horre handia da niretzat itzela. Itz egiten ari nahi zen leku honetatik metro gutxitara ezagutu nuen hor Manuel. Hortxe, bazkardon, eguzki alde etxean, arregitarrekin bizizelarik. Ricardo Arregi jakinkidea bizitatzea etortzen nintzenean egon oikinen elkarrekin. Bai, ore handia da niretzat Manuel Lekunaren ondoan gaur nire izena ikustea. Uste baitut adierazi den bezala izanean ere badugula antzik. Euskal kulturaren azterlan eta euskera biziarazteko ahaleginean unibertsitate eta akademietatik kanpo. Manuel Lekuna saria horregatik eskertzen diot bereziki eusko ikaskuntzari konpainia honean jarri naguelako. Eta azkenik, eusko ikaskuntzaren saria dau. Poz handiz hartzen dudana, erakundearen izaera zientifiko kulturalagatik, euskal jakintza eta kultura ikertu, aztertu eta zabaltzeko helburuengatik, gatik, eta Euskal Herri osoan zabalduta dagoen erakundea delako. Ezkerra hona hundia bada Eusko Ikaskuntzari, eta mendeurren arrakastatxua opadiot nire bihotzaren barru-barrutik ateratzen zaidan sentimentu batekin burutu nahi dut nirea eta horrekin zuek gelditzea nahiko nuke. Eskerrik asko guztioi. Agintariok, launok, John Mari eta bere senitartekoak egunon guzti doi. Batzu bat gizue, naizela besain darra, eta tamalez, alabe harrez, e, kostaldera behar izan du dela bizizatea, gutxi. Eta e, horrek ere pixka bat, nire nire goierretartasun hori edo, arrokeri hori, arrokeri esango nuke gainera, piztu din duela ez. Egozen kasutan, badukagu goiorretarrok eta beasaindorrok indorrok lotxatzeko arrazoi baita ere. Bakarba badukagu eta bat edarra gainera. Eta hau da, justu, e, Joan Mari Torraldaiek, Joan bere elirro El negro dela euskeran, aipatzen duen lehenengo aipamena. Mila zazpirunda hogeita amarrekoa. Behasengo herriak, bertako maixua hartzeko momentuan, itzarmenan edo kontratuan, y eta y que no se les permita hablar en vascuence sino en castellano poniendo anillo y castigándoles como merecen eh, bueno hoy están piscabat... aipamena eh, mai suariedo eh, inberko et, itzarmen eta haritako baldinza talenengo adali bururretan tanun gua tabe engua bueno va pescar punto belzorri historia belzorretan ikusten dugu nundik aseta lehenengo aipamena eman mende pasaziren, e, eta badakigu baita ere, justu Euskal, ikaskuntza Zendia sortu zenean, ez? Ba, e, emretzi garren mende bukaera, eta bat ipatu goi garren mende e, asio, asiera horretan nola ibin, martxan ibinizten ibi, berpiz, berpizkunde bat, gerrak etentzuena, eta mila ko da amarkadan, sortzen da berpizkunde berri bat. Irurogoiko amarka horretan, bat anadak dugu, lehen hori patu izan da, Euskal arantzazuko bilkura hura, Euskara Batuaren sorrera e, martxan jartzen duena, eta niko egon daukat, behasainen bertan baita ere, ba, mutiko gozkor bat, hoen ere e, eskolan sartzeko adina etzuena, marke lizenoko bat nola sartu zuten, behasaino ikastolan, e, bi urteekin, lehiotik ba, mila abiatzen dut da euro eta zazpigarren urtea izan zen Eta hain zuzen ere, horrek ikusten du eta horrek bizteratzen du ze evoluzio eta ze jauzi egintzen garai hartan euro goiko hartan. E, Euskarak egun bizi duen egoera hau, amarka harrek eta amarka hartan ereintzan. Eta lekua balima dago hori irudikatzen duena hori txeda arantzazu. Eta hor, gibuzko harrak aurre gauteko e, motiboa aukagu. Eta berpizkundearen itxasargi eta arrobi importantea izan zen arantzazu, eta horren fuitu eta partaide importantenetako bat hemen omendua dugu Joan Mari Torre aldai. Horregatik, gaurko sari horrek, ba, e, esango nuke, kate guzti horren isla adirazten du eta rekonozimentu publikoa egiten dio ba, amarka daari eta garai hartan segun gazte-gazteak batzuk, martxan jarri zuten ba, esfortzu eta e, jardun erraldo iura. Nik edo kasutan, e, esan direlako gehien txuenak eta joan mariren merito guztiak maigaineratu direlako, nik esan beharra haukat, ba, aurreko astean egon ginela itzaspertu bat egin genuen bi ordu tardikoa, ia. eta behin berriro ere antzeman joan mariri, ba, arantza aukela sartuta. Eta arantza sartu ziola, 2002ko otxailaren ogiean, del delolmo epaileak. E, egunkariaren itxirarekin eta bera bezala beste amar pertsonan atxiloketarekin. Nik gaur, tokazen zait, diputadun nagusi bezala, e, publikoki salatzea, bai itxiera hura, bai atxilok eta haiek eta baita ere egin ziren torturak. Ta gaur joanmarik Marik barre barrenean daukan arantza hori ateratzeko nera ekarpentsa egin nahi nuke eta publikoki errebindikatu nahi nuke Joan Mariren figura eta bere bilbide guztia eta salbo gabe. Askok garbi daukagu Ba, gure herriak hizkuntzaren ikuspeditik, euskararen ikuspeditik berpizkunde berri bat behar duela. Asko esaten dute bidegurutze une batean gaudela. Eta beraz, esfortzu handia egin berra dukogula guztiok, erakunde publiko, herritar, gizarte eragile euskal gintzaren ikuspeditik, une honetan dala e, oraintxe egin berra dukogula esfortzu garrantzitsu bat, gure hizkuntzaren bizi berritzeak normalizazioak bidez sendo bat hart eta ez dezan galbidea hartu. Beraz, nik uste dut une honetan apustu hori hartzeko konpromisoa e, e dugun guzti horiek eta guztiok referentzia behar ditugula. Eta nik uste dut, lehen aipatzen zen, katea ez dala eten, aurretik egin ziren guztien memoria gorde barra daukagula, mantendu barra daukagula, eta humiltasunez geureganatu barra daukagula. Eta horregatik ez din aditugu Joan Mari pertsonak horretarako justu, katea eten ez eta memoria hori mantendu barra daukagulako. Eta gauzak egiteko modu hori berreskuratu barra daukagulako. Neretzako Joan Marik e sinifikazioa dauka, eta orain momentu honetan, oso beharrezkoa dan sinifikazio eta ezaugarri bat. Eta da, Euskararen herrian, Euskararen tzat biziden Euskalduna dugula. Eskarrik esko.